Aizu, Nikolas, probatu duzu, beto, ezan? Bai, ondo dauka. Ai, norki hori, Madrilda azentu horrek salatzen zaitu, Nikolas. Bakizu aurten, zuek, euskaltegiko eta euskara ikasleak zaretela korrikako protagonistak. Eta zuk eramango duzula gure euskaltegiaren izenean lekukoa. Urduri zaude, Nikolas? Bai. Nervioso, Nikolas, nervioso. Bai, pizka urduri bai. Eta zer diozu aurtengo abestiaren? Gustatzen zaizu? Ikasi duzu abestia? Bueno, osoa daki, baina zatizka bukatu. Baina Fermin Muguruzarena zen martxoso dagoa. Que bai? Que bai ez da esaten da bai ez da. Nik berriz, Nikolas, korrika guztiak egin dut. Lehenengotik 18-garrenera. Eta bai zein gehien gustatzen zaidan abestia, 3. korrikakoa. Egarrik egin zuen. Korrika goaz, iritsi arte, gure herrikoen. Ni burrito. Bai, hori argi dago noski. Korrika euskaldun guztiek egiten dute. Aurrek eta helduek. Baina bereziki lan honetan gazteak nabarmendu dira. Berezko nortasuna dute. Ikasgeletan, dantzataldetan, laguntaldetan. Inkluso korrika eta euskara balioz betetzen duten horiek izaten dira gazteak. Euskal Herriko gazteia. Gero hor nabarmenduko nituzke Barakaldon, Errioxan, Bilbon, Gasteizen edota Galdakaon denbora ugari inbertitu duten gazte horiek, ezta? Lan izugarria egina dute gaur arte eta eurek dituzten hezkuntza gaitasunak izugarriak dira gure etorkizuna irauli eta hobetzeko, ezta? Benetan aitortzen hasita esango nuke etorkizuneko astialdiko esparru astinduko duten belaunaldi berriak dutela giltza. Beraiek soilik dute lekukoa mamiz eta edukiz betetzeko aukera. Helduek ez dakiz zer eta bakiz errate dutela bostasola. Eta euskalakari gazte hauek bakarrik izango dira euskara elkarri emateko beharrezko magia dutena dudabarik. Bai, eskerrik asko elkarrizketagatik bai. Ez dakite hauek zer daukagun esku artean. Lekuko hautzik doala jakingo balute. Honetan, batei bakarri lagun nazake. Edurne, aspaldiko, zer moduz? Ongi, ja, dena preste egongo da korrika hasteko, ezta? Bihar denok, nora guaz, Andoainera. Zer? Arazotxo bat? Nola? Ez daukazula mezurik lekukorako? Eta gure laguntza behar duzula? Aber gutxi pentsatzen... Ados. Badakit nork lagundu gaitzaken, baina ez dizute kontatuko, bale? Azken egunean, Baionan ikusiko dugu alper, bale? Venga, lasai Edurne, hartu arnaza. Bale, venga, oraintxia, duzu bat, agur. Nikolas, hau da, hau, arazoa. Korrika salbatu behar dugu. Korrika salbatu? Lagunduko nauzu? Bai, baina zer egin behar? Lasai, kontatuko dizutena. Nikolas, hori da korrikalari itxurak. Gaizki ala? Bueno, eroso zaude? Oso. Orduan, listo.
Eta lekukoa, ekarri dugu ordezko lekukoan? Bai. Atxo egin polita, Uste duzu, inorrez dela konturatuko aldaketaz? Ondo dago, nik uste dut ez. Bueno, ez daukagu denborarik, beraz, horrekin konformatu behar. Eta plana? Plana buruan daukagun? Bai, plana buruan uste dut, lekukoa hartu, korrika iristen denean gu sartu, lekukoa hartu eta eskutatu. Hori da, eta gero? Gero berriara, korrikan? Berriara ez, barriara, bale? Begirale topaketetara. Hori da, Hori da, badator! Tipi-tapa! Korrika! Tipi-tapa!